Maria eta Nerea datuzte, hori hartzen daude guain, Erasmus Pluseko beka batekin, ikastetxean, mutu guzti, eta, bueno, ba, ikastuta kooperatibo mintegin ere parte hartu due, eta aeremuan egia esan, ba, esperientzia oso aberatxan, eta ekarpen politio dituzte dara, bera egin esperientzia izan. Vale, eta bi urte da bazkigu gure institutuan, hori arte institutuan, lasartzen. Baina ikastetxearen hirugarren ikasturtea da ikasketa kooperatiboa aplikatzen dutela, ez? Eta bazen izan da arrazoia pixka, ba, eskolak ikustezun, ba, behar bat zehar kompetentzia horiek lantzeko, ez? BDH-ko institutu bada, eta ba, hortik abiatu ziren. Horren bultzatu zuen nola bai, ba, olako gauzetan sartzea, ikakai berritzekonekin harremanetan sartu, eta eskolako metodologiaren aldaketa bat bultzatu nahi zen eskola. Ordu nolabait, ikakai hau izan da pixkat arrazoi bat gure eskolan ez, osea, helburua da ikakai aplikatzea, baina baita ere, erramienta bat, ba, beste gauza bat eta gara ikisteko eta ba, beste metodologia aldaketa horiek sustatzeko, ez? Ba, aigia bultzatzen metodologia aktiboak, kompetentzietan oinarritutakoak, elkarren arteko harremanak bultzatzen dituena, eta horretarako, ba, aeremoa garrantzi berezia hartzen du gure eskolan ikusiko ez duen bezala. Ikakai aplikatzen hasi zen hasiera baten ikasgela arruntan, ez? Bakoitza bere klasean aplikatzen zuen eta zentzu hortan, ba, zuzendaritzak baitziola oso inplikatuta eta ikasturteko antolakuntzan txertatu zen eta tutoritza planaren barruan. Orduan zian tutoreak eta orientatzaileak egitura guztiak erabiltzen zituztenak, oinarrizko taldea osatzen zituztenak eta planifikazioa aurrera eramaten zutenak, ez? Orduan, hasierako erabakia zen, eremu hori kurtso osoan lantzea, ez ikuste zen, ba, eskola zitun zeukan egoeraren arabera eta hori, ba, kohesio horren beharra, nolai dibertsitatea handiko eskola bada, eta behar hori sumatzen zen. Orduan, hasiera-hasieratik planifikazio bat egiten zen, helburu batzukin, baina tutoreak eta orientatzaileak moldatzen zituzten bai egiturak eta bai noiz aplikatu nola talde bakoitzari. Ez? Berezitasun bakoitzak. Horrek bai daukala, atzetik, bai, tutorialen orientatzaile eta ikaka mintegiaren, osea, ikaka batzordearen indarra zergatik. Ba, eskolak bai sortu zula, ikaka batzorde bat atzetik, eta horrek, ba, erramientak balia zituzten, indar handia jartzen dute. Orduan, garrantzi berezian bat ezitzaien, aeremoaren jarraipenak. Horretarako, bi txosten modukera ditzen ziren, alde batetik, vale, bueno, maia kiret izan duen bitartean, bi txosten ditugu, alde batetik... Esan bezala, tutoriak planifikatzen dituzten orientatzailearekin, baina irakasle desberdinek ere, dinamika hauek, hainbat kasutan, haiekin kontsultatuta ere erabiltzen dituzten. Orduan, dinamika bat aplikatzen den bakoitzean, ba, imaginatzen dut ezaguna daukazuela autotxostena eta irakasle bakoitzak betetzen zuen. Bestalde, tutore eta orientatzailearekin batera, kohesioaren jarraipen horria ere betetzen dute. Hola, nolabait, hiruhilekoan behin behintzat honen jarraipen bat egiten zuen eta hobekuntza plan bat egiten. Orduan, honekin guztiarekin lehenengo pausoak eman ziren eskola, baina erronka berriak etorri ziren eskola. Eta horren berri du lamaia egin hori. Bai, bueno, zeintzuk izan ziren erronka berriak, ez da egitez dut zuen, baina Lasarte da, Donostia kanpoaldean da hon herri bat, oi mila biztan dagoa, herri berria, industria gunea hori batekin. Orduan, ze pasa zen, zeuden bi instituto publiko, bata, Garibaldian ikaskola izan dago publizitatu publiko bilakatutako bat, eta bestia beti da publikoa izan dudan institutua. Ze eman zen, alde batetik, ikaskola izan dagoa Landaberri, ikaskola aztana, gero Landaberri BHE bilakatutakoak, zitun bost lerro, eta migratze eta sa eguneko bostea etzan iristen. Ze pasa zen Lasarte horian? Bi lerro eta gela batzutan eguneko laurogeiko migratzen tasa. Orduan, alde batetik Landaber eta eraikinak tamaina zantzekoak. Orduan, ze pasa zen, eskatu zen Landaberrin
eraikinaren hautitze plan bat Eusko Jaurlaritzari, eta esan zen, ez, instituto bat erdi hutsa dago herrian bertan. Orduan bilak elkartu egin beharko dira. Orduan, aurten da, aurren egurtia, bilak elkartu diana. Eta, landa berri erekinean daude, debatxe bat eta debatxe bi, eta lasarte bi erekinean daude, debatxe iru, debatxe lan eta batxe ergoa. Zazpi lerro. Zazpi lerro, dibertsifikazioa barne. Iru eta lau, erekinean behar. Orduan, erronka izan zen aniztasuna, zetizio egoera hori emateko, oztopo asko egon zian. Bai, alde bateko eta besteko gurasoak, alde bateko eta besteko irakasleak, herrianen egoera, aurreko urtea gogorra izan zen, izena aurkitzeko ere, ba, batzuk ez zuen Landa Berri galdu nahi, besteak Lasarte hori ez zuen galdu nahi, eta azkenean ikasle talde batek erabakizun hori arte izena jartzea, zer hori ibaia bine balbotatik pasatzea. Orduan, ba, bueno, azkenean ikasleak, beti. Eta esperientzia berri honen aurrean, ba, ikateiko aeremua gehiago indartu beharra. Ez bakarrik ikasleekin, irakasleekin ere, hau da, 40 irakasleko bi klaustroetatik 100 eurteko klaustro batea bueltatu behar. Pasa mesedez. Eta nola eramanda ba alde batetik Lasarte horien institutuak zuen oinarrizko kompetentzia guztiak landu egiten diala, eta orduan ebaluatzeko dinamika bat prestatuta, eta da proiektu egoera bat, aste betean zehar ematen dana, eta ordutegia puskatzea, irakasgaia puskatzea, eta aste osoa proiektu bat aurre eramaten da. Helburua normalizte hezkuntza komunitate helburuarekin, ba, Lasarteko egoera batekin, eta bat. Orduan, proiektu handi hortan, IKKI jarri zen nolabait helburu edo zutabe nagusi bezala. Erreminta aurre eraman ahal izateko. Eta hortaz gain, zazpi ikasgelak, hau ez dut esan, daudela, sei ikasgela de eredukoak, ikasgela bat, be eredukoa berez. A eredua dana errealitatean, zeinak ehuneko laurogeieko, berrantze eta sadakan. Eta dago dana, pasillo berdina. Orduan, ikintzen, danak hartu, nastu, dibertsifikazioa danak hartu nastu, eta taldeak egin. Tutore guztiak, orientatzailea, ikakain mintegia, danak orientzan, eta astea asistanean, 160 ikasle. Eremu berdin batean, bitan banatu zen azkenean, 60 eta 80. Eta proiektu berdina gauzatzen. Orduan, debatxe irun eman zen, oinarrizko taldeak berriak zian, eta zeon ikusumen urritasuna zuen ikasle bat. Entzumen urritasuna zuen beste bat. TDAH-ak. Hizkuntza eskakizun bereziak, etorri berriak, munduko herrialde ezberdinetatik. Eta, bueno, ba, jarri zian elkarrekin eta aurrea egiteko estrategiak sortu behar zituen ikasleak. Orduan, aste, disiplinarteko aste hau ematen dan, hirugarren ikasturtea dago ere. Eta aurreko bi ikasturtetan ikusi zen, aeremua ez zala ondo landu. Orduan, aurrenengo egunean, astelena horizeko zortzirak jartze zen, aeremua lantzen bi orduz. Eta baita ere, eraikuntza paperezko dorrea. Eta erabili gendun, ze lehen gurtia gendun marshmallow challenge, dala, eraikuntzarako baita ere, baina espagetiak eta gominolakin, baina, klaro, jo batzuk esautze zuen. Orduan, ba, aldatu dutza. Eta gauza oso guaiak ateazian egia esan, eta orduan hasi zian behin nintzeiten, ezagutzen ze, 140 dira, ez dira ezagutzen behin artian. Orduan oso polita izan zen, eta horrek ze suposatu zuen nola behin artian ez dira ezagutzen, ez daki ezein dan behaien klaseko errendimendu normala. Orduan, aurre iritziak eta puskatu, ez zian hau da, igual nire, ba, dibertsifikazio gelakoak behaien buruari tonto gela behitzen. Orduan, behaien jatorrizko taldekoak, etzekien behaien alguan zehona dibertsifikazioa zen. Kasu batzutan bai, beste batzutan ez. Pasan dira, ez? Eta, ze maitzak ba, lan kohesio ondia batzen, ze aste horren bukaeran erronka bat egin horrein bertzion, erakusle jo bat orkestu bertzuen, debatxibiko ikasian aurrian, eta orkestu inbertzuen bai edo bai. Eta ere ikin bat inbertzuen, tamaina desente batekoa,
ba, kontsumoaren duan inguruan, elikaduraren duan inguruan, kilometro zero, eta orduan, bai edo bai inbertzuen. Eta taldeka eserita zauden, eta bigarren egunean, etorri zian, beraien aiton amonak. Kontatzea, beraien kontsumo eredua zeintzan. Beraien gaztia zian ean. Eta ikustea hemen, nola, oinarrezko talde horietan, aiton amonak, etorri zian ean, osea, kohesioa izugarria izan zala, da, taleko bat deio zan, aiton edo amona, beraien azan, ego ez, eta nola eman zan dinamikak, galderak, hori oso, oso, gu emozionat, dintzen, oso polita izan zan. Eta ze lortu zan, ba, ikasleen kohesioa klasetatik kanpo. Ze klaseta oso mugatuta zeon, guain arte. Taldeak, ikasketako kreatiboa, talde finkotan, ez tala zertan eman behar, handa, ezagutu berri deztunakin, egin dezakezula eta ondo ateratzen dela. Baitaren, hori erabilizan, irakasleek ere konturatzeko ikasketako operatibua benetan barneratu zuen jakintza bazala beste talde batzutan ere aplikatu zezaketena, inklusioa, ikasleak estrategiak hori adibidez, guk material guztia euskera zeman gertu, baina euskera ulertzen zuen ikasleak zeuden. Orduan ikasle taldea behar nola erregulatu zen, are guztia itzultzeko, laguntzeko eta gaina euskera etzekien ikasle gehienek, azken egon jarduera ebaluazio jarduera zen, gehien baloratu izan zuena izan zen hori, behin ikaskideak behaien, eta nola horrek, bestela klasetan, baina euskera gehiago ikastea eraman dien. Eta bueno, lan giroa ikusteko nola zen, bideo txiki bat dakau. Eta hemen daude, hau guztet, hau zer da, bigarren astea? Hau da bigarren astea, bai. Ba, laro gehi ikasle. Daude, erakusle joan, erakun zaita. Eta zazpi irakasle hori aburretako. Hau da, daude, termofusilia, zerra, maritua, kuterak, danetik, eta bakoitza bazekin, ze material hartu bertzu, kutezan, bestia txanda idea kutezan baimen hartzeko zaki zer bertu lako, eta, jo, pasa, pasa. Eta, klaro, hau nola, nola erakutsiko dugu guk zerbait, guk ez dakiguna iten. Aztenean irakaskuntza nahiko lan individualista izan dua, eta horrek karga asko ekarra dizkigu, bat gure gain. Orduan, ere mua lan duzan irakaslegin. Hogeitan da rortu dira zentruan derregorra zeman berdianak, eta planteatu zan, lehen gurte bukaeran eta urtengo hasieran, post asteazken arratsalde izatia ontarako. Gaina irakasle taldeak bazekin aste hau, osea, proiektu, aste honetako proiektu eman gozala pirilan, eta behaieke nahi zuen entrenatu honetako. Ordu, eskolatari, eta mena diez, ikasketan, lauko taldetan ez ginen jarri zehazkenekan espazioa launaka banatzeko egun, pertsona. Ordu, zazki zortziko taldeak izatezian irakasleekin, eta hemen dago ba. Asteazken arratsalde bat dira nola zeuden gure kiliak. Eta horrek zekarri zuen, geikusko dugu zei jarduera eman zian irakasleekin, baina honen agira, disiplinen arteko proiektuak sortu dira eskolan, mintegin arteko elkarrena handitu hilda, ze elkarrekin, osea, igual, eraikuntza bat ere bai, eta bestelare, mintegiak, institutuan, dia oso txikiak eta daude elkarren artetik dugun. Orduan, zure alboko mintegikoakin hitz egiteko egitura eta asko kertzen, gaina eraikin hau daude batxe hiru lau tratxerokoa, orduan noen ikan da, separako da hori irakasleria. Orduan, maitza prozitu hori izan zen girua, ezautu, izena, eta zuzertan nahizea, agabitu nik berdina egiten nahi nahiz, agitu ze ondo bat egin duen, komentari horiek. Pasa.
Orduan, nola landu zian bost egun horiek. Orduan, hasieran ikusi genuen irakasleriak, behar batzun, azkenean legedi batek agarrintzatuta, oinarrizko kompetentziak zer dian, zer dako eta nola baliatu inguruan. Ze, etorri izan ez iberri hogei hogei, eta ze. Orduan, ze hon eskolan bertan, gaina arazko egoera batean, planifikatu behar zar, derrigorrez, zer da arazko egoera bat, ez denekin ondo, eta orduan hasi izan, ba, aurre zagutzak, ba, nola lehenoko gaur egun kompetentzia deitzeia da, giren hori erabiltzen zian kurrikulumia, betarekan alde batetik gauzatzu behitun dio, hori izan aldatu indala, hori hori zer da, zer batik behorela. Bigarren guan, eta egun hortan bildu genitun kezkak. Irakasleriak zituen kezkak. Kezkak, ba, ez dakit arrezuguera bat jartzen. Ba, edo nire gela bakarrik sentitzen naiz. Edo planifikatzera gorduan, pues, kezka, asko, asko zuen. Egun pertsona kezka asko daude. Baina asko, berdinak zian. Orduan, bost kezka bloketan elkartu genitu, bat azala ikasketa kooperatiboan erabilera nola da, ze guain zentruak bidratzen dunez derrigorrezkoa da erabiltzera klasetan, gutxienez hilean behin, disiplina, ez tutoretan, tutoretan bestela ere. Eta, bueno, hori ikasketa kooperatiboa, gero ebaluazio sistema, ba, errubrikak eta anintzak nola daizien azkau, gero kompetentzie da fera, bost bloke desberdin, orduan, blokeka maiak sortu zian eta work cafe bat osatu zan, eta kafe ikna izan azun duan. Benetan kafeak dia bastak, eraman genitu. Azken ian, gusatzea derrigorrezko dia formakuntza diala, baina ba, eunetik laro bai etorri dia. Eta, ba, ekar ezun, da baita ere giro lasai bat sortzeko asko lagun duzun teknika horrek. Eta orduan hor, kezkarri batea zian, baina beste sare batzuk sortu zian. Eta gero, ikasketa kooperatibuko saioa ingentu. Saio hortan, ikasketa kooperatibuko edukiak, ikasketa kooperatibuko teknikak erabiliz lan duzian. Hau da, horri birakaria zer dan, irakurketa partekatu erabiliz. Irakurketa partekatu zer dan, bat bi lau erabiliz. Orduan, oinarrizko teknika batzuk irakasle guztiak bizi izan zitu. Ordu gero lantzeko errexakoa izan zen. Gero, kompetentzia eta arazko egoerak nola uztartu, baitare laguntza arazko egoera horiek sortzeko, arazko egoera azkenean derrigorrez bakoitzak bere planifikazioan bat izan behar du, baina disiplin arteko arazko egoera bat izate balin bada, batek gintzat balio du, ordu lagundu baita zen. Eta gero, ba, blokastean diseinua da, blokasteko jarduera guztian diseinua, ebaluazio rubrikak, eta bar nola lagu zian. Ondan guztian, irakasleriak jarduera bakoitza, autoko ebaluatze zan, flipak aitezun, errurikak ikuste zitun, behaiek ezagun iteko behaien burua nola landu kontzeptu hauek. Bale, eta, bueno, guztionekin, amaia kontatu dugun guztionekin, ba, ondorio eta egizenea, ez? Zorgut, pixka, pixka esan dezake ondara proiektu oso oso ondi bat, lan asko eskatzen da, eta, ba, fruituak mandituela gauza desberdinetan eta aritzetan. Orduan, bueltatzen pixkat aurretik esan dizu edan titulo hortara ikakai bidez koesio mugarik gabe, zeratik koesio mugarik gabe. Ba, hasi ginerako gure ikaslekin, gure klasea hortan dena hermetikoa zan hortan lantzen, baina konturatu ginen hortik aratara gugu behar denuna, ez? Nastu be, disiplina bateko proiektuak egin behar genitun, irtera bat eman behar genion nolabait gure eskolako egoera horri, eta koesioan landu behar zan ba, gure ere gutik jalko, ez? Pasillotan, patioan, nolako gauzetan. Eta nola ez, horrek bultzatu zigune bai irakasleetan koesioa lantzea. Ez zinezkoa zan horako klaustro handi batekin, koesioa ez lantzea, bakoitzak bere zeakin ibiltzea, bere lanekin ibiltzea. Orduan, ondorio bezala gure ikastetxean ikusi dugu koesioa lantzea behar denrezkoa dela, eta ez horrekin momentu batetan, baizik eta prozesu bat izan behar dula, maila desberdin horietan indehar dela, eta horrek, balena esan dugu bezala, planifikazio bat behar dula, kontrol bat behar dula, eta dura bat behar dula txetik. Emaitza positiboak ikusi ditugu, bai aniztasunan trataeran, eskolako giroa, neapazta gutxitu dira, eta lehenu gure gata esan duen bezala, dena ez da un kamino de rosas, eta dena ez da erreixe izan, noski arazoak daudela, baina ikuste egiten emaitzak, ba, positiboak dira, eta aurrera jarraitzen laguntzen digute, ez?
Amaiak ere lehen esan du, ez, ikasketa kooperatiboa gure ikasleekin landu nahi baldin badugu, hau izan behar duguna lehenak hortan jartzen. Eta nolabait gure helburua izan da, ba, irakasleak ere konfort zona horretatik, bere departamentetik, bere zona estan horretatik atera, eta ikasleekin egin dugun bezala, oinarrizko talde horiek puskatzea, ba, irakasleekin berdina. Aplikazioa esan bezala zaila da, eta baina zer egin behar dugu helburua oso oso argi, kasu honetan, zuzendaritza horrera jotzeko ba, oso determinazio handia zuen, lantalde bat bilatu zuen, hau da, maiatani adibidez daude ikakai departamentu honetan, blog deitzen diogu eta askotan atago dihoa ez, gauza asko egiten ditugu, baina horrek jarraipen bat behar du, irakasle erremintak eman behar dizkiogu eta gure kasuan adibidez, ba, astero ordubeteko bilerak ditugu, horren adatzetik lan handia dago. Baina, bueno, guk pentsatzen dugu ondorio positibo, osea, bai, emaitza positibo batzu ditugula, ondorioetan iritsi berala, baina zergatik bat dagoela atzea. Hau da, guretzako eskolaren fusio momentu hori, amaiak esan duen bezala, zaila izan da, konplexua izan da, herria kontran, familia, askotan, bertako irakasleak ere, ez zuten asko sinesten, baina egin beharreko zio zertzen, ez? Orduan, prozesu hau hiru urte ez eman da, aurten izan da lehenengoa egiten elkarrekin daudela, eta jendea konbentzitzeko, jendea bertan sartzeko, ba, ez dakit, konplexua izan da. Orduan, nik uste jendeare bai, egoera horren aurrean, nahiko irekia zeon aldaketa hauetara, ikustezun behar berrazko zala, eta horrek alidetu bat batetik. Bai, ezkenean, kezkak eta ez dakindasunak handiak dianean, errexo eusteri oso zerbait. Orduan, eskenitzan erramienta bat, ezkenean, mintegiak edo batzordeak amarramabi irakasle geha orduan, prestutasun osoz, geundenez beti edozein zalantzai bat laguntzeko edo, errexagoa izan da horre eramatia zer beti zion zerbait izan hartzeko moduan. Erresa zan hartzia, teknika bat, estrategia bat, jarduera bat, planifikazio bat, erresa zan, orduan. Galduta azte honein batean hasieran irakaslegia fusio hori dela eta orduan erresagoa izan da erreminta usartzia. Bai, bestalde, guri planteatzen zegunean proiektu honetan kurtsua hasieran sartzea, ez dakik gueltzat esaten eta hasieran bai ez esan genuen, ez? Baina ikusi genuen honen tamaina eta esan genuen honek atzetik zio zer gehiago behar du. Nik ez dut ikakai sartu, proiektu multidisiplinarrak sartu, atzetik irakasleo formakuntza bat jaso gabe ez. Eta horrena horrean gure planteamendua izan zen, formakuntza horiek horizontalak izan behar zutela ez. Azkenean gure artean irakasleok erramintza hori ditugu, iritzi ezberdinak, asko dakigu eta informazio guzti hori partekatu egin behar zen. Horregatik amaia gazaldutako formakuntza horietan, formakuntza horizontalak dira, ez dakit amaia tani praktiketan gaude, orduan, ere muskun gugu las lokas, eta esaten genuen, bau batzen egitea, eta denak atzetik saiatu bogea, ez? Esaten genuen, hau unidean ikasi dugu, eta utziko mesetez zuekin praktikan jartzen, eta, bueno, bau jute gineak gugula, mesetez, ez dakiz, eta kasu indez. Bai, horrekin zen nahi dugu, miskat, bau, sartak izatea, nola bai, barrera horiek ustatzea eta saiatzea. Eta ikaslekin saiatzen dian bezala, irakasleile bai transmititzea. Eta egia esan horrek emaitza guke bai hori planifikatzen dugu, ebaluatzen dugu eta emaitza batzu jasitzen. Eta hori horrean emaitza positiboak izan dira irakasleok eskertuiteko eta gero atatzean beste proiektu horietan nabarik bitea. Ez behar ekarten autonomia bat sortzea, behar sortzitu ebai hon proiektu, elkarlaren jartzea eta oso oso aberaz jarri gara. Eta baita ere guk praktiketako bestela guretzako suposatu duen ikaskuntza. Hau da, guk eramateren honu nilean ikasitako zehozte, eta esatuzkoen bai, baina hau honekin sartu, ja, urte esperientzia zuen, agula ez, agula honekin, agula, orduan, azkenean izan dela, irakasle tal, azkenean klaustra osoa implikatu dela nola baite, jarduera horiek aurra eramaten, da, noski bat berritzeguneko laguntza ikasketako kooperatiboan azkenean guk, aurten, hasi aguten mintegira, lehen urtean taldeko ginean, baina mintegikide ez ginean, eta hori da izan da laguntzai. Osa, talde osoak ite ezpazun, jende asko asko ginean. Bueno, geha. Habe, prozesua da, honen guztiak zerbaiterako balio du, positiboa da, eta horrela jarraitzen laguntzen dizula, baina gure ustez kohesioaren lanketa hori behar berrezkoa da edozein erabaki hartzeko eta eraikitzen jarraitzeko.
Eta, bueno, horrekin guztionekin, ba... Ah, itxo, itxo! Amaian aportatzen. Bai, eske, hau, grazioso egin zizat. Hau, gira, gu, irakasle taldea, klaustrokidea, erakusleio bat zertzen, ikaslei erakusteko gukin gedun bat. Eta, orduan, latineko irakasleak esan zuen Rafaelen kuadroa, filosofuana, jartzeko eta arpeile kaltuko genetula filosofoak irakaslean partez eta bat. Eta orduan, eukiran egun ikasle erukizun erronko berzin jau da irakusle jo bat sortu behar zan lau orduan. Eta ba, ingetu. Eta bai, antare bat bezala dago, behar ikasleak apuntiaren da, uste xilio erronko horra. Egia da gu lau orduan joan zotere eta ratu genuela. Egia da. Egia da. Baina, bueno, da, matido hori hilabete eta piko, eta guen di... Bigotiak ez tazka, eta fundo, ez da hilon falta, poesia. Poesia da, ez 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 da,